Goxien buelta etemon ondoren, etorri gara to the Farmers Market. Eta hemen danatarik da. Lehenengo guna ja Roailaren, goixien geilek erakutsi ozku hemen albuen dauzen gauza guztixek, ondartza, portue, bere alaba esautu dugu, bere joak be esautu dugu, eta hau da gure etxie. Handa bitxasne, hola itxasne. Eta hau dana da gure lurrak edo. Eta Bisher, esan dozte, bera kantatzen dauela Elisako koruen. Bera kantatzen dago Elisako koruen, eta esan dozte, juteko ni beragaz, hortan jungonaz, zaiatuko naz koruen kantetan. Ez dakitxetena da, lagakosteen, edo zelako paperen goten, baina bueno. Eta gero bai esan dozte, bera doiela Elisara, baina bera ez dagoela jainkoan sinisten. Orduen da Elisa apurat arraru, ez dakit. Nien ez joango baz, nik ez dut abesten oso ondo. Baina de espektadora. Hori, atorriko zara ikustera eta grabatzera, ez? Hori, grabatuko txuet, saberi abesten. Agar ikusiko zu espektadora.